Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorri gure gaurko maiatzaren 15eko saio berri honetara. Asteartea da eta gaur elkarrizketa bat izango dugu. Ela sindikatutik Alfredo Lakuntza etorriko da, Nafarroako Hezkuntza Departamentuak bere webgunearen bitartez informazio zuzena edo eguneratu gabekoa ematen dutela saratzeko. Gero elak sindikatuak erakundeak duen iritzia azalduko digu Alfredok. Eta ondoren gaur kiriketan izango dugu. Pasaden astean Nafarroako dantza garekidearen jaialdia ospatu zen Nafarroan, gure autonomia erkidegoan, eta ikuskizun ezberdinak izan ziren, haien artean Kalin Trish taldearena, eta gero emitituko dugu. Beraz, gelditu gurekin, eta orain efemeridekin hasiko gara, egunero egiten dugun moduan. Gaurko lehenengo efemeridea 1940 urtean gertatu zen Estatu Batuetan. Dick and Mac anaiek lehendabiziko McDonald's jatetxea ireki zuten Kaliforniako San Bernardino hirian. Salto egingo dugu 21. mendera. 2011. urtean martxoak 15 mugimendua edo hiritar haserretuen mobilizazioa sortu baitzen. Ondori ugari izan zituen eta garrantzitsuena bipartidismoaren amaiera. Maiatzaren 15eko titularrak birpasatuko ditugu orain. Gobernuak jaietako sexu indarkeriaren aurka landutako sentsibilizazio kanpaina berriaren ardatzak ezagutzera eman ditu. Kanpainak toki erakundeekin elkarlanean arituz, emakumeak jai esparruetan bistaratzea du helburu. Hori bai, askatasunari, segurtasunari eta beldurrik gabe bizitzeko eskubideari eutsiz. Bestalde, Iruñeako udaltzaingoak bulego erosoagoak, praktikoagoak eta pribatasun handiagokoak estreinatu ditu. Eta honekin batera, txirrindulak berreskuratzeko aplikazio edo webgune berria ezagutzera eman du. Nafarroako enplegu zerbitzuak 1.000.000 € jarriko ditu gazteak oinarrizko sektore ekonomikoetan edo praktiken bitartez kontratatzea sustatzeko edo bultzatzeko. Nafarroako gobernuak bi dekretu onartu ditu, alde batetik etxe bizitza hutsen erregistro bat garatzeko eta herritarren eskura jartzeko, eta bestetik, beste alde batetik etxe bizitza salmentetaz arduratzen diren agenteen errolda edo erregistro bat ere osatzeko. Nafarroako kontuen ganberak Arartekoaren 2017. urteko kontu orokorrari buruzko txostena plazaratu du. Artera Arartekoak 648.000 € gastatu zuen iaz. Gastu nagusia izan langileriarena izan zen, 485.000 €ekin, eta bigarrena ondasun eta zerbitzuen erosketak, 186.000 €ekin. Red Elektriko Espainolak informazioa zabaldu eta parte hartzea sustatzeko nahia adierazi du. Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoaren arteko tentsio handiko linea proiektua 400 kilovoltiokoa hain zuzen ere sustatu nahi du. 40 hildako eta 8.000 zauritu izan dira Palestinan martxoaren 30-etik itzuleraren ibilbidea handia izeneko protesta hasi zenetik. Protestak eta elkartasun elkarretaratzeak izan dira Iruñean. Egin dezagun aurrera gaurko egunkarietako azalekin eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Rajoyk amankomuneko fronte bat bilatzen du Kataluniako egoera berria dela eta. Azaleko irudian Israelek Gazan egindako erasoa ikusten da. Izenburua hurrengoa da. Sarraskia Gazan.
Diario de Noticiaseko azalarekin jarraituko dugu. Lerroburu hau nabarmendu dute. Torrak lehendakaritza estreinatzen du bihar Puigdemontekin elkartzeko egingo duen Berlinerako bidaia batekin. Beherago irudi batek Gazan gertatutako triskantza erakusten du. Titular hau irakurri daiteke ondoan. Hilketa Gazan. Gara Egunkarian. Lerroburu nagusian, Torra Generalitateko lehendakari berria 145-eko 169 egun eta gero. Gainean azaleko irudian Israelek Gazan egindako erasoa agertzen da. Halaxe dio titularrak. Israelen masakre berria Gazako mugan. Hedabide euskaldunen txanda da. Ea zer daukagun berria Egunkarian. Goian lehendabiziko argazkian Israelek Gazan egindako erasoa erakusten da. Israelek hildako zereindu Gaza izenburupean. Beherago, horren azpian lerroburu nagusia daukagu. Hezkuntzan itun egin dute ELAk, ez beste sindikatuek eta Jaurlaritzak. Bekaldean bigarren argazkian Kataluniako egoera berriari erreferentzia egiten zaio eta izenburu honek laguntzen du irudia. Kataluniar guztientzako errepublika bat. Ezkerreko zutabean eduki ezberdinak ditugu, lehendabizikoa Arian atalean. Umetan abusuak egin zizkiotela salatu du Santi Antero txanmagoak. Horren azpian, tantoa atalean, moztu eta moztu jaitsitako talde bat. Eta amaitzeko bizigiro atalean mobilizazioa prefosta izenburua duen edukia daukagu. Amaitzeko goazen Euskal Herria Irratiarekin. Goian ezkerrean, osasun arloan lehen mailako arreta indartzeko plan estrategiko berria aurrera doa. Eskuinean, apirilean, Noengo aireportuan, 133 bidaiari gehiago. Beherago ezkerrean, Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidego batuko lukeen goi tentsioko lineaz parte hartze prozesua jarriko dute abian. Eskuinean, Arartekoak 648.000 euro gastatu zituen iaz. Goazen gaurko agenda ezagutzera. Gaur eta maiatzaren 19 arte, Juslarrotxa Zibiboxean, Txalaroa 18 txalaparta jaialdiaren barne erakusketa eskainiko da. Sarrera librea da. Gaur eta maiatzaren 29 arte, Nafarroako parlamentuan, lur azpitik lur azaleratu izenburua duen erakusketa ere eskainiko da. Ezkaba presondegiaren ingurukoa da, aurten maiatzaren 22an presondegi horretatik emandako ihesaldi erraldoiaren 80. Urteurrena beteko delako. Sarrera librea da. Gaur eta ekainaren 15 arte planetarioan ere Ezkabaren inguruko beste erakusketa bat eskainiko da. Ezkaba 1938-2018 izenburupean sarrera librea da. Gaur eta maiatzaren 31 arte Nafarroako artxibategi nagusian 125 Gamazadatik izenburua duen erakusketa batez disfrutatzeko aukera ere izango da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6etan Ingurumen Hezkuntzako Museoan tailerra euskeraz, azitoki birziklatuen sorkuntzarako edo sortzen ikasteko izango da tailer hau eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:30etan Juslarrotxa Zibiboxean txalaparta jotzen ikasteko masterclass bat eskainiko da. Txalaroa txalaparta jaialdiaren barne antolatu da. Sarrera librea da. Gaur ostarte handiak arratsaldean iparraizea bizibiliko da ziorzo bolada gogorrekin, temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira.
Aste azkenean zerua lainotxo egongo da egunaren erdiko ordutan ostarteak zabalduko dira. Ipar mendebaldeko haize ahula ibiliko da tarte biziekin. Temperatura minima gutxi igoko dira eta maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Albisteak ikusteko unea. Orkoien, Iturgain Hirigintza Sozietateako kudeatzailea kontratatzeko deialdia eginda eta eskaerak maiatzaren 18ra arte aurkeztu ahalko dira. Xehetasun eta argibide guztiak udalaren webgunean ikusgai daude. Bihar Orkoiengo aurre eskolan onartutak izan diren aurren behin betiko zerrenda argitaratuko da. Adi egon udalaren webgunera bertan publikatuko delako. Honez gain, herriari buruzko dokumental bat filmatuko da eta adin guztietako pertsonak behar dira bertan parte hartzeko. Interesatuek udalarekin harremanetan jarri beharko dira. Eta amaitzeko, Orkoiengo udalak Euskara zerbitzuaren bidez euskarazko udalekuetan parte hartzea diruz lagunduko du. Beka edo diru laguntza hauek eskatzeko oinarriak udalaren webgunean zintzilikatu dira. Burlaterekin jarraituko dugu. Gaur arratsaldeko 7ak arte Zangozako Merindadea kalearen zati bat moztuko da. Hiri garraioaren 7 zenbakia duen autobus lineak behin-behineko geltokia izanen du Benten ingurabidea kalean 19 zenbakiaren aurrean. Burlatarekin jarraituz, Uztailaren 16tik abuztuaren 31ra bitarte Burlatako Kulturetxean 2018ko udako hiri kanpaldiak izango dira Burlatan. Tailerrekin, jolasekin, igerilekuetara irtenaldiekin eta bar. 3 eta 12 urte bitarteko umeei edo aurrei zuzenduta dago eta izena emateko ekainaren 12tik 15ra bitarte izango da aukera, 012 telefonora deituz. Burlatarekin bukatzeko edo amaitzeko, maiatzaren 18ra arte, jangelerako diru laguntzak eskatzeko aukera izango da. Informazio guztia Burlatako udalaren webgunean aurkitu daiteke. Berriozarrera pasako gara orain. Jai nagusiak gertu daude eta horregatik hauek iragartzeko kartela aukeratzeko edo hautatzeko lehiaketa martxan jarri da. Proposamenak aurkezteko epea maiatzaren 21ean bukatuko da. Egun bat geroago, maiatzaren 22ean, Ezkabako presondegiko ihesaldiaren 80. urteurrena beteko da. Ihesaldi erraldoia izan zen, 785 pertsona ihes egiten saiatu ziren, 585 bat harrapatu zituzten eta 206 mendian hil zituzten. 5 Berriozargo espartzera eremuan. Berriozarko udalak oroipen ekitaldia antolatu du maiatzaren 17rako arratsaldeko 7etan. Entzun aretoan gauzatzeko mendialdeko areto nagusian alegia. Bestalde maiatzaren 23an asteazkenarekin Herriko Musika Eskolaren eguna ospatuko da Berriozarko kaleetan barna kalejira bat eginez. Arratsaldeko 5:30etatik aurrera izango da. Jarraian eskolako taldeek Euskal Herria plazan edo enparantzan joko dute ikasitakoa erakusteko. Izan ere, maiatzaren 24-29ra bitarte, oraingo ikasle horiek matrikula gauzatzeko aukera izango dute, eta ekainaren batetik 7ra bitarte berriek. Eta aste berean maiatzaren 26an larunbatarekin Berriozarren eguna ospatuko da. Horretarako kaldereteak egingo dira basoa pasalekuan eta izena emateko edo inskribaketa gauzatzeko udaletxeko kultura arloan egin beharko da maiatzaren 14tik 24ra bitarte. Deitzeko edota e-mail bat bidaltzeko aukera ere dago. Berriozar alde batera utziko dugu orain eta Berriobeitiko berriak ikusiko ditugu. 2018garren urteko udako hiri kanpaldietan parte hartuko duten umeen zerrenda argitaratu da eta udalaren webgunean kontsultatu daiteke.
Zozketaren bidez edo bitartez egin da hautaketa hau eta kodeen bidez adierazi dira aukeratu izan diren aur hauek. Infolokal zerbitzuak SMS-a bidaliko die interesatuei bakoitzaren kodea zein den ezagutarazteko. Ordaintzeko datak maiatzaren 16 eta 17 dira. Maiatzaren 29-tik ekainaren 2 arte Euskararen jaia ospatuko da Berriobeitin. Aurten gainera 10. Urte urrena izango da eta horregatik 10 herri, 10 urte izango da aurtengo leloa. Denbora hori birpasatuko duen erakusketa bat egingo da, baina hori ez da jarduera edo ekintza bakarra izango. Itzaldia edota mini diskoteka ere eskainiko baita. Amaitzeko ekainaren 2an Euskararen eguna ospatuko da Oteizan jolasekin, herri kirolekin, bazkariekin eta musikarekin, besteak beste. Eta orain Iruñera pasako gara eta honekin Iruñerriko albisteak bukatuko ditugu. Udaltzaingoak pribatutasun handiagoko eta erosoagoa den bulego berri bat estreinatu du. Ez da nobedade bakarra izan, honez gain berreskuratutako txirrindulak ikustea posible egiten duen aplikazio digital bat ere berrikuntzen artean aurkitzen delako. Bestalde, pasaden astean, udaltzaingoak 12 pertsona atxilotu zituen alkohol kontroletan positibo emateagatik, azterketa horiek edo kontrol horiek egiterako orduan uko egiteagatik, edota gidabaimenean punturik gabe kotxean ibiltzeagatik. Iruñarekin jarraituz gaur Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:30etan hiritarrei irekita egongo den auzo foroen saio berri bat izango da. Hitz egingo diren edo ukituko diren gaien artean hirigintza, ingurumena eta obrak daude. Joateko aukerarik ez duenarentzat, sarearen bidez jarraitzeko aukera dago Iruña parteidetza da izena duen YouTube kontuan. Udaleko hiritar gaien komisioak Iruña 0 hiritzat hartzea duen deklarazio instituzional bat onartu du. Hiri 0a desabantailik gabeko hiritarrez osatutako guztiak berdintasunean bizi baitira hiria da. Gainera, generoa, sexu orientazioa, etnia, erlijioa edota nazionalitatea inporta gabe. Izan ere, leku hauen gobernuek berdintasun hura bermatzeko politikak aplikatzen dituzte. Zabalguneko eta Ermitagainako merkatuen 5. errezeta txapelketan edo lehiaketan parte hartzeko epea irekita jarraitzen du. Gogoratu, aurten Nafarroako arkumea erdigunean egongo dela errezeta horiek sortzeko. Inskribatzeko azkenengo eguna 17 izango da eta apuntatzeko 010 telefonora deitu daiteke. Zurgintegi metalikoko soldadorea behar da Beriainen, ez da ikasketa berezirik eskatzen aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali cberiain@hotmail.com helbidera. Eraikuntzarako peoia behar da Iruñan, lan arriskuen prebentzio ikasketak eskatzen dira aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Bi gelsero ofizial behar dira Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Obrako enkargatua behar da Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Iturgina behar da Berriozuzon, goi mailako ikasketak izatea baloratuko da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikulunak bidali personal@balat.com helbidera.
Igogailuen mantenimentuen teknikoa behar da Iruñan. Igogailuen mantenimentu ziurtagiria izatea eskatzen da. Mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali marcobertolini@einenter.com elbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, garbitze eta plantxatzen esperientzia izatea baloratuko dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali servicios@cvitae.gmail.com elbidera. Bi aholkulari komertzial behar dira Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, baina baloratuko dira. Mugagabeko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali ggomez@grupopsn.es elbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoitz.com elbidera. Kirol instalazio mantenimendu lanak egiteko langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, udarako kontratua izanen da, kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoitz.com elbidera. Saltzaile gaztea behar da Iruñan, derrigorrezko bigarren hezkuntza izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu izanen da, kurrikulunak praktikas.rrhh@wrth.es elbidera. DBH inglesa irakaslea behar da Iruñerrian, ingles filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali irakaslea@gmail.com elbidera. DBH euskarako irakaslea behar da Iruñerrian, euskal filologian graduatua egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua eginen zaio, kurrikuluna bidali irakaslea@gmail.com elbidera. Arakin peoia behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es elbidera. Bi sorosle behar dira Iruñerrian, sorosle titulua eskatzen da, aldi baterako kontratua, kurrikulunak airudetagoiena@eulen.com elbidera. Arakina behar da Iruñan, ez da prestakuntza berezirik eskatzen, aldi baterako kontratua, kurrikulunak ikersantxez@elcorteingles.es elbidera. Denbora libreko monitoria behar da Iruñan, aurrezkuntzako edo lehen hezkuntzako magisteritza eskatzen da, aldi baterako kontratua, kurrikulunak eduardopamplona@gmail.com elbidera. Erizaina behar da Iruñan, erizaintzan diplomatu egotia eskatzen da, aldi baterako kontratua, kurrikulunak trabaja@nosotros.soleraasistencial.es elbidera. Kontabilitatea eramateko teknikaria behar da Iruñan, administrazio eta finantzetako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali hr@tetrace.com elbidera. Xaloa Telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta lau hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo-goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.